Datorren ostiralean, apirilaren 26a, dantzaren nazioarteko eguna, ospatuko dugu hemen Eibarren. Eskerrik asko, gauzak itxearen eta zuen berbaitxia zuen zaretzelako gaur hemengo protagonistak. Gu zuzeneko musikakin dantza egiten dugu, eta gainera gure musikak ez dira gure gaztiek edo gizartiak egunerokoan ez TikToken, ez YouTubeen edo Spotifyen entzuten ditxonek. Askotan ez dugu gure herrian bertan pixka bat arrotzak edo ez ezagunak, exotikoak gerala. Euskararekin gertatzen da antzera, batzutan gure herrian, euskararen herrian, euskara da arrotzagoa beste hizkuntza batzuk. Eta dantzarekin berdintxu gertatzen zaigu. Eta orduan, pixka bat erronka handia izaten da guretzat zentzu horretan. Eta bestetik ere gustu handia. Gustu handia zuekin denokin partekatzeagatik aukera hau. Adin guztietarako dela dantza. Nire kasuan adibidez, jende nauzi asko, gainera hasten daia berandu, jubilatzen dia zenean orduan zehazten dia dantza. Eta jende guztiak esaten dau, ezinezkoa da, ni bi hankaizker dauzkat eta ezingo dantza nahi. Eta hor konprobatzen da, nahi badozu aldala, posible dela. Azkenean mundu guztiak etzen dau dantzan. Musika sentitzen dau eta bakoitzak bere erara, mobidu egiten da. Dantza egitea ez da bakarrik gaztetxako. Ez, danenako da. Gainera, badauztaldiak nastauta dauzela, bai jende nauzixa, bai gaztiak, eta hori politxa da, ikustia danak batera dantzan. Batuko nuren markatu, izango litzake aberastasuna. Zenbat eskola dauden, eta bakoitzak bere aldetik erakusten du bere dantza mota, teknika ezberdinak, eta hori niretzat aipagarria da. Gaur nireak esan duan bezala ere, esaten dut toki batean, plaza batean, teatro batera zuaz, eta neurri batzuk dauzkazu, sarki batzuk, apoio tekniko bat, hemen heltzen zera espazio batera ezer ez dagoela eta dana sortzen duzu horrela. Ez dago ensaiatzeko aukerari, ailegatzen zera, dantzarientzat ere ez dute referentziarik irekia dago, dana da, eta jende asko guntatzen da. Eta horrek dantzari batez ere gaztientzat izaten da hau zer da. Eta niretzat pentsatzen dut gauza oso edarra, interesgarria eta aberatsa dela. Dantzaren eguna da, ez da dantzarien eguna. Eta horrek esan nahi dut danok egin dezakegula dantzan eta danok parte hartu dezakegula. Umeak jaiotzen direnean, lehenago hasten dira dantzan, hizketan baino generalian. Kontua da gero, adinean aurrera junala, mutilak bereziki utzi egiten diotela dantza egiteari. Baina usten diote, gizarte mailan ikusten dutelako dantza kategorizatuta dagoela duela femenino bezala barkatu. Eta beraz, beraien maskulinitatetik usten diote gizonezkoek dantza egiteari. Baina berez, den hori gustatzen zaigun jarduera bada. Eta ikustu dantzaren egunaren garrantzitsuena da, ez bakarrik dantza arte bezala, ze dantza artea bada. Eta horrela ere nagusiki agertzen dugu. Baina ez da bakarrik artea. Ditu beste funtzio batzuk, funtzio komunikatiboa, espresiboa, elkarrekin ondo pasatzekoa eta elkarrekin bizitzekoa.